1000 lagun inguru elkartu dira greba orokorreko arratsaldeko manifestazioan. Lasaia izan da ahalik eta ekitaldia amaitzean ertzainak gazte batzuen bila abiatu diren arte. Alabaina ez dute inor identifikatu ezta atxilotu. Arratsaldean gazteek pikete informatiboak egin dituzte. Zeiretan abiatu da eskubide sozial eta lan duinaren aldeko manifestazioa. Bide bakarra! Mobilizazioak bi protagonista izan ditu, gazteak eta sindikalistak. Uste dut, beste eragile guztiak bezala, estatuaren aldetik hainbat zapalkutxa pairatzen ditugula. Adibidez, prekarietatea, gazteonganako lan baldintzak ez dira guztiz egokiak ezta, eta Espainiar gobernuak eskaintzen dizkigun kontratu motak adibidez, oso latsak dira. Alternatibarik ez dagoela eta murrizketak egin behar direla. Ez, alternatibak badaude eta alternatiba asko daude. Baina, erabaki politikoa da alternatiba horiek egitea. Hau da, fiskalidadearen asuntuan lehenengo eta behin eztabaida sortzea jendearen artean. Orain arte ez da egin eta ez daukate inongo pentsamendurik hori egiteko, bai? Eta zergen inguruan gauza asko egin dira. 14 urtetan zehar bonantza ekonomika egon da eta esan digute zerga jaitsi zirela. Gu ez geunden ados eta orain ere ez gaude ados eta gu pentsatzen dugu fraude handia dagoela eta horren aurrean ez dela ezer egiten, bai? Eta zergen inguruan eztabaida ez dagoela. Ez eragile sozial, ez inorekin. Eta guk hori exigitzen dugu. Alternatiba gehiago, soldatak ezin dira jaitsi. Krisitik ateratzeko kontsumoa behar dugu. Eta soldatak jaisten baditugu, kontsumoa ikutara da. Alternatiba gehiago, lana banandu.